Ai, ama, goratzen aldu zuen, nola, txikitan iten gendun hau askotan, ur normala, ur gazdun bilakatzeko. Ura txampainakin ere, hola sortzen zala usten duen. Norbaitek upategian, ardo normalai. Aizia bota eta txampaina sortzeko. Ai, ama, hiperventilatzen nahi naiz. Ura normalean gotela ustez. Bueno. Kaixo launak, eta Ignacio, amestoi. Primo, ongi etorri, zer moduz. Ondo. Eldu, hemen, txakolina, eharra. Txakolina, hemen ibilin honi txinpartatean nahi hain nurai. Honek bere txinparta naturala nola mantentzen zuen bertan? Hori azkenian dek, fermentazioko residual bat, guk hori mantentzia nahi izate du gainea. Eta hori izatea, hori da, fermentatzen bukatu baino lehenu pixka lehenu hori txilotu eta hor, zera, frasbase bat diteiu, eta ja hor mantentzeiu, hotzakin. Ona. Ignacio, zenbat urte txakolina iten? Zenbat belaunaldi? Ni bosgarrengo generazioa. Ni hor irakurtzen hona, eta 1820 berreun urte baino gehiago, ez da? Atze hori bai, igual, pixkat, atze hori bai. Atze igual, komertzializatu igual ez, baino... Garai baten orduan, danetiz itxon itxian kanagua txakolina, baino hortik hazi guan pixkat, baino egin bai. Erdiko jendian zakota bai. Bueno, eta gaur egun, hori txakoleno normal bat itegu, hain zenba mota iteitu zuen, ja. Danetik pixka ite, prueba egiten. Baina azkenean tradizionala de bale jauna, hone bale joi. Hone bale joi, eta hau... Pixka barrikakua, botellan sartze deun bat, beste baliak zekin, espumosuak. Baina ja prueba itu, gauza minimoa itu, baina, bueno. Jolasten ibiltzeko pixka, no? Ikasteko hori, bai, azkenean. Zukaldean, zemuz modatzea Ignacio? Zoze jarruten hau. Zoze jarruten hau, zailatzen hau. Bueno, guain ingo deuna da, ondo pasa, txakolinei buruz ikasi, zeatik Ignaziok asko daki, eta aldi berian, kosinan ibili. Hori dek. Eskerrik asko ektortzatik. Iri. Bueno, launak eta Ignacio, ingo deuna da, lehatza reboxauta, pikillo saltza eta txakoli saltzakin. Eta hortako dakau hemen lehatza, ikustezu, ze freskotasun, ze gauza eharra, ingo deuna da garbitu, puxketetan moztu, eta pixkat ontzen jarriko dugu. Ontzen jartzeko, ingo deuna da, batzuia txiki-txikin, limoian birrinduratea, eta piperrautz pixkat. Boltxo baten horrutziko dugu, 10 minutu nahiko izango, Eta gero hori ingo deuna da, irinetik pasa, arrautzetik pasa, eta prejitu. Gio lagungarri esan dugu, bi saltza ingo ditugula, bat, piperra goxatuko ditugu, batzui pixkate bai botako jau, oliotan, piperrak bota, piperra pixka sukaldatzen dianean, tomatia raiatuta botako dugu bertara, hoi dena murrizten utziko dugu, desente, denboa behar du, hola, marmelada antzeko batiteko, eta hoi lagungarri jarriko dugu. Eta baita ere jarriko dugu txakoli saltza. Hemen ingo duguna tipulina moztu, erregozi ondo lapikuan, oliotan, gero txakolina bota, murrizten utzi, eta behin murriztu danean birrindu, eta hola ja, bi saltza aukiko ditugu. Eta bukatzeko, hola, gainen kurruskari bezala jartzeko, tipulina ingo jouna da txortena eta sustarrak endu, arito batzu moztu, irinetik pasa, prejitu, eta lehatzen gainen jartzeko. Ados? Txura ona, venga, ekin inbertzio lan nahi, eta min gainai, bale? Bueno, Ignacio, hemen, ni garraia garbituko dit eta bertan jarriko jat, eta zuka adibidez behitu. Tipulina hoi. Txortena eta sustarrak endu, lehendabiziko geruzak endu, eta laukitanin. Ez da intxikiain berrezko, Julianen nahi bazu, zatik anin berda erregozit, gio berrendungo daunez, ez da okuidukan zeta mañoi, bale? Oso ondo. Hemen tipula goxatzen, eta bestalde bol bat ateko janik, hemen jartzeko lehatzan martxan. Bueno, eta aldi berian kontatu iguk. Esan duen bezala, hainbeste belaunaldi, hainbeste urte txakolin munduan, upategia, Getaian dago kokatuta. Ez da, beti onda Getaian kokatua? Ez, zautzan ondek, bueno, guandik ganan ez ditzek. Ez maz, bueno, azkenian,
ide aitona eta aitona jaiotetxian. Bai. Haiek danak idea eta gure aita da jaiotuan, da antxe bodega. Leheno ikulua zana, 1.300 eta joan intzinen, ja bodega zulua, eta han apartatu dituan bi anaiak eta zea, eta han izan dio. 1.000 Gio egin ginen 1.000 da laro eta behatzian, mazti batzuk aldatu, bueno, lehenko mazti zarrazkau zarautzen, Getainan aldatu ginen, eta horrekin baia, laro eta 15 ja, pixkata handitu ginen, da ja, Getaira pasak ginen, da bertan ginen. Laro eta 15 amestoitarren gauza honak etorrituan bat, upategi berria eta bestia Joseba. Hori Laro eta bosteko noketa. Ondo. Eta, oidek. Hasiko nau. Bai, hasiekin. Getaian ze parajetan zaudete goen kokatuta, Hola, itxasuai beira, mastidanak ere bueltan, bueno, leku askotan bai, baina. Situazio, Getaian da zarautzan erdian, esate bateako, Getaira gutez, baina gero zautzaldea torre. Eta antxe, itxasotik ama, 200 metro egitxaztik, eta aldatu ginen 8 eta ere, orduan, esan diten urtean, eta gero pixkanaka, bueno, mastidanak zabek 2 kilometro inguruan. Danak. Bai, zatekan, esan dek, bueltan sortze hori landautakoak, baina zenbat nektareak kudeatzea dituzue? Oen momentu honetan 52 azkau. 52 hektarea. Bai. Uitik lan eharra, Eta 52 ez, Errioxara barren bezala, hola, dana lauta da luze baten ez bat hemen bestiaria behira, bestia moldakin, ez da? Normalian, 8 hektareak bodegan inguruan dona, eta geho hamdien azaka, hola, amaikakua, eta geho, hola, kusketa desendetan. Eta, danak, ze estilota dago landatuta, nolako lehenoko sistema, ez da? Gu aziran espalderak inda mekanizaziotik eta hasi ginen, baina ikusi ginen, gure opinioz, lana tankera ematezula eta paralea pasi ginen, erabaki hori hartu ginen, da... Paralean lehen beti kantia jasateak gehiago mateula, ez da? Bai, zabalo gehiago irikitzen matza, estres gehiago sakak zean, espalderan diferentzia da. Baina, bueno, domatu eskeo, espalderan, basa, maztian getaia, osea, que... Ez de gaixi gulden. Eta saneamentoa aldetikan, hobia de gaina parala baino. Hobeto manejatzen. Bai. Bueno, eta, hoi dena, geore gauza bat, zuek dana eskuz jasotzen dezu, ez da? Bai, inginen proba bat makina batekin, baina ondo prepautan belle maztiak oso. Bai, malda gutxikin, gaina gure inguruan malda gutxiek. Eta toki gaundila berdile makinak, eta, bueno, hortxe eskuz egitzen jau, azkenian. Eskuz egitzen zuen. Bai, dano bezala. Eta, hau, basekiu, ondarri zuriekela, Getairiako txakolinean, oinarri ja. Basekia batzuk sartzen duela hor portzentaje txiki bat beste mazan batena. Zabek pruebako bariadia basabek. Riz linea eta, bueno, basabek hor lau bost bariadia, baina, bueno. Zenbat portzentaje uki behar du Getairiako txakolinea izateko? 85. 85 ondarri bizuri, eta gero ikutu badakak ematia, beste beste matzekin daka. Grislina esan dez, hori aleman ez alaula gozua, hola. Bai, grislina, eta gio zabek, gio ondarri bizerratiadek, petiko horbu deitze zaiona, hori dek hola gehien txuna dauna. Eta gero pruebako zabe, beste irulau barieda, baina txardone pixkat, eta grislina, eta gero Grossman zen hori. Zuen kasuan sartzen duzue beste horiek, o zuek uneko egun iten duzue... Bai, ondarri bizerrati ezate zaiona, hori zakau pixkat aldauta. Hola, hiru bat eta horrela, baina ez, guketzakau beste zer. Ondarri bizuia eta beltza. Ondarri zuri, beltza, ados. Beltza zaskau... Urduan esatea dago, monobarietala dala zuen ardua, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta esan dezun bezala, hainbeste urtean ibilita geho, zuk lekukoa, noiz hartu zen, noiz digan zaude buru berarri? Ni 15 urtekin eskola utzita. 15 urtekin? Karo, ikasleonak izan gaituketa gu, ez da? Bueno, gara ja diferentziak eta gura aitak launtza ber da, dana, sortu ititu momentuak eta hola izan nuen. Dena, damutzen azkenian, Guztua, eta ibilbide hartu guan, da... Hori Ze gustatu zaik egin lan ontatik? Etzekiat hor betz dibazekiu ardo baten mastila oso garrantzitsuakela, baina gero etzekiat bilketa, fermentazioak, azkene polivalentziak gu izan gaitu. Saltzia, guri asko, saltzi asko gustatu zaik gure bai. Saldu gabe zindek eta horrekoan. Nik uste gure aitak eta hortan, itxian saldu deula asko, ez? El boka eta jendia itxea ekarri eta ezaguarri ja. Nik uste indarrik egin ala indeula. Jendiek ezautzeko, eta itxian. Jarri, goxatu. Bai, asko gintza bai. Eta hoiteko garaian, zein dituk trukak, osea, jendiai eraman, bueno, ardo honain, azteko eta behin, baina geho,
txikia beti jateko pixat, gure aitonare, hola, kilkerra horregatik kirkila gaitu gozo dantzari jagoan, beti, beti, zeak egin pixat, Kantatu itezula esaten ziren, hola pixarean ez unean da horretik. Historiak lazatzen, ez? Bueno, historiak. Ne aitonak lazatzen ziren mitzat. Eta orduan... Eta pixka guk lehenko usabilua segitzen, osea, jendia etortzek, leheno goitura oan, jendia probatza etortzeuan, upela 500 litro guazian ian da, itezien jendiak, ezea, nik hemen nahi dit, tizakin markatu, eta hortik, osea, beste garai bat dituan, etorri dituan emote jatzen launtzea eman itezien. Eta ordu nola iteguan, osea, jutituan, upategira, barrik hau gustatu zeitek, eta iniziak hemen digan, etzekizen botila. Baina 500 litroko zienen, generalian barrika osu hartzen ziren, hola grupu bat hortzeituan, da, igual 7 botella ematen ziren, 500 litrokoak ituan, eta osoik hartzen ziren, normalian osoikan. Eta hoi osoikan ematen zirenean, asko ikesateken bezala kuadrillak o elkartiak eta holakok, gio jatetxek ere bai, ezta? Egoituan jatetxiak, etortzeituana, dazatzen ziren, eta nire jatetxeko hau. Bai, baina jatetxenak, azkenen jatetxeik guk pixkat, gu aukeratzen genuen izan de beti, ez? Baina partikular eta soziadiak eta beak aukeratzen ziren. Vale, hemen Nacho, irurai eman bertzeo, vale? Venga. Irurak zuritu berezkio. Hau botako eski jaunea, paretik entzeko. Energia pixkat emango zigo honei. Eta, geho, Getariko txakolinan jatorri izendapena noiz etorri guan? Ba, orduan, gu aldatu ginen laro eta, bueno, behatzi izan di, laro eta behatzi jan inuen. Vale. Bai. Eta, hor, zehazki, bertan sarteko, ze bihar da? Bueno, gu orduan ginen 13 bodega, 13 bodegaz ginen, 13, pixkat, hortikan bizizan jendia, ez? Bai. Txakolizaliak eta, orduan, orduan gaina gara jazan, zaharrozaliak eta dana juntatze ginen, Gipuzkoako asoziazio bat bezala, eta gero txakolizaliak erabaki ginen, denominazio bat jatorri izendapen bat itia, gaude zen, 13 horiek sartu ginen. Eta gero hortikan jendia bat, pixkanaka, batzuk sartzen gondituk eta juntatzen gondituk. Zenba lagun daude guantxe, zenbat upategi daude jatorri izendapena? 25 daude. 25, hola. Bai, zanmatuk Getariako txakolina, baino ez daude Getaian bakarrikan, ez da? Gipuzko guztien banatuta daude. Bai, leheno, intzanian zan, Getaria, Zarauz da Aia, sartu. Maztila zabentokila. Vale. Eta gero bat zaben mazti batzuk kanpotik handazea, eta gero azkenian erabak izan, Getaiko txakolinan izenian, territorialmente Gipuzko guztia sartzia. Vale. Eta hor, bai, eukibertzizkien gauzak dituan, ondarri bizurikin indakoa, esan dezun bezala. Eta gero beste gauzatxo batzuk eba, etzekiaten zenbat denboako urteko ardua, hor zer rekizito gehiago sartzen. Ez, azkenian rekizituak, behin sartu eskioia, rekizituak obligazio batzu dazkak, eta esatean bezala lege batzu balia bezala. Bueno, ondo. Egia esan, gauzaek, leheno txakolina beti ezautze genian, ez da jendeak ezautzizan, bihotzerria ematen ardua eta ez dakiz eta bai leheno itezian eragotu. Baina gaur, zenbat hobetu duan, Bai. Txakolina, zenbat perfekzionatu duan, upategire, hotza puntua, dana kontrolatua, hori asko aldatu da urtea horretan, ez da? Asko mejoratu. Hombre, bihotzerrian da, bai egileadek, nik esatu dena aurreneko txakolinak, hasi dezak eta, bueno, guen gehiago kontrolatzea, ez kontrolatu. Maztilane lan asko indala. Neretzako lan igeiena kanpuen inde. Dudi gabe, eta adelanto handila dabela gaurko unian, gu lehen hotzik eta ez ginen, da bodega barruan beste histori bat. Beste kontrol bat, sobre todo, fuertiena hotza izan dek. Bai, ez da? Bai, azero inosi hori, bai, ondo. Eta egurrak lan gehiago hula, eta... Baina, azero inosi ja bueltan dakan hotz hori, eta ja txinpat bere momentuan ostu, eta ja hor mantentzeko, ez da? Bai, bestela ardua evoluzionatzen jutek, eta segun zeu da, udazken etortzean, aldaketak etortzeituk, ez da? Gaurko unian, hotzak enduzkio, leheno izategoa, hotza itezunen, iriakiten izanen, bodega izten, irikit horre biltzen, aldan bezala, kanpoko zeakin. Baina, guain beste histori bat, dudi, Oso ondo, Inazio labanare harki moitzeketa, mingaina eta labanare bai. Bueno, lehatza ontzen jarri deu, eta bagoaz ondua jatetxea. Kusiko zue, handingo bere plater bat, zigalakin. Txakolinakin eharki joan platera. Oazen goxatzea eta zeituen gaude bueltan. Kaixo Joseba, gu Gentxa eta Zier gara, Laudion gaude, eta gaur gure jatetxa ondua ezagutuko duzue.
Bueno, ondua jatetxea orain dela 2 urte zabaldu zuten Laudioko kuadrila batek. Ostalaritzaren munduan esperientzia handia dutenak. Lagunarteko negozioa izanik oso giro atsegina dago azkenean. Eta hori zerbitzuan ere asko igertzen da. Horrez gain, dekorazioa eta espazioa ere oso zenduta daude. Espazio aldetik, alde batetik barra bat daukagu, taberna, eta beste aldetik jangela zabala daukagu. Gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, 2 menu mota ditugu. Lan egunetan eguneko menua eta karta ditugu, eta asteburuko menua. Egun berezitan ere, beste menu motak ditugu, adibidez gamonetan edo 10 egunean. Hemen egiten dugun sukaldaritza tradizionala da, baina modernotasun puntu batekin. Eta gure berezitasunen artean ditugu legatxak kokotxak pilpilera eta foie ostopila. Gure historia ezagut ondoren, orain sukaldera goaz errezeta bat egitera. Hemen gaude, onduaren sukaldean, hau hasier da, gure sukaldaria, eta gaur zigalgraten bat egingo dugu. Hasteko nahaztuko dugu gazta krema, esnegaiarekin, olioarekin eta moskatelarekin. Bueno, platera hau onduaren klasiko bat da esan aldugu, gure bezeroi asko gustatzen zaie, eta urte pilo bat dara makartan. Egin dugun nahazketa plater batean jarriko dugu, ondoren zigalak jarriko ditugu, eta goian parmesano eta idiazabal gaztaren nahazketa bat goitik jarriko dugu. Eta maitzeko mahatz batzuk eta olio pizka bat. Eta hortik labera joango gara. Errezeta honen balorea zapore nahazketa da. Oso zapore originala dauka, gazi gozoa. Ondua jatetxeko etxeko marka produktua da. Hau da, gure protagonistak bertako produktua eta denboraldiko produktua dira. Granatinatu ondoren, platera aurkeztuko dugu. Zigalak platerrean ipiniko ditugu, arrautz gorringoa eta fino ardoarekin nahazketa bat gainetik botako dugu. Eta amaitzeko Pedro Ximenezeko arrabak eta tipulin pizka bat jarriko dugu. Eta gure platerra jateko prest dago. Bueno, Joseba, bau gure platerra da, zigal gratena, eta dastatu nahi baduzu, hemen gaude ondua jatetxean. Agur! Agur! Aupa mutilak eta gola zigala berezi hori indezuena, Ze gauza jarra, Laden bukatuta, zan dezuen bezala hor krematua, eskerrik asko, eta urren arte. Bueno, gurian jarraitzeko. Bueno, egila esan, txakolinakin beti txaskik eta ondo jundia, beti bai leheno esan zan, txakolina, ziguala eskutik eman da bai oitxaski, o arraiakin, baina gaur egun horreire bueltan mantzako eta aragillakin, beste osin errezetakin. Gauz potentiakin ondo, porque garbituite, gazi ez punto gehiago nolakan. Eta garbituite gaua, bai, eta balio. Aragillakin, guen daben, aragin fuerte horiekin, Balekuaek. Bai, egia esan, bai, ona da honien hartu bat danak imalillo. Bai, dudik, a ver. Eta ez da honien nahi nuna, ezerrekin, Bueno, eta, Ignacio, lanian jartzeko, bai, behitu. Ni piper hau garbituko ditut, xerratu eta goxatzen jarri sartaian, eta zukin gozuna da, behitu. Tomate hoi raiatu ingo dugu, bale? Orduan, hemen dakago hau, boltxo bat emango dit, eta honekin raiatuko, bale? Kontu zili, zatik anau, hola, bihatza egiten behar moztuiteik, bale? Zautzek, bale? Erditik moztek, eta holaitek, eta azala gehatzez egin dinezkun, hori organiko gota, eta hemen mamila utziko jau, bale? Geo, txakolina, beti ezautu da, betiko txakolina, bere txinpartakin, urtekua, gaur esan dezun bezala, aparduna, gorritja, ze mota dazkazu eta nola kudeatzen dira, ze desberdintasun da batetik bestea? Bueno, a ber, betiko txakolina de, fermentazio normal bat, azukrien fermentazioa, manolatik eta getziok, eta lehen esan ditena, azukrien abukatzeunen, ite du, zeroa bajatu, eta zehatu, trasigo batin, kupajiak eta berde utigunakin, eta ja itxita jarri eta karbonik hori mantentzeko, ja urte guztien 7 gradu. Gero beste bazakau, por ejemplo, primusa, hori ite du, zona bakoetxetik, bendimiak itituk, mazbiltziak itituk, gu aukeratzen duen bezala. Eta geho ja, ireak itiak eta bukatzeanen,
iteiu kupaji egiteko, guk zehatu ez? Guk elegitu, zein nahi deun, primus egiteko, Bai, kupas, jendeak ez dakik nantzako izaten da, nasketa bereziak, ez da? Hemendikan pusketa, hemendikan porcentajea. Guk aukeratuak. Aukeratzen desunean, zehatikan, masti eta alde bakoitzeko, Dana bakoitzak bere ikutua sekak. Eta kupas horitea, lortzeko zuna ardua, ez da? Horretik bilketa deitek desberdin, tokatzean bezala. Guk analitika egiten azte gaitu agoztuan erditikan, da igual egoaldea ziokena behira, oiparraldea, oikialdea, bakoitzak bere ikutu gradua zilua desberdina sekak, ez da? Hori diferentzia. Eta geho, zakau beste bat, urrengua primus deitzen jauna, hori teiu, esan diten bezala, eta geho itezizko lia honak apartatu itezizko, eta berriz agregatu, prepatu liak, agregatu, eta 8 hilabete bere liakin, inozia lia. Hori jendia jakiteko lia horiek zer dian, lia horiek dia, arduetezunian, presatzezu, botatzezulekoan, eta hor, fermentazio eta gero, ama gelditzea espin, gehiago ikusteana, normalen, zahardua eta espin ikustezako hori, ez da? Hori dek. Jendia ulertzeko. Lehen gara batean txakolinak hori eukite, azkenean hori txuzi jagoan. Jagoan filtratu itek eta garbitu itek. Hortik hasi ginen filtratzen. Eta nola iten dezu adebez, primus hori, lia horiek, batzuk ama horiek hartzizu eta berrire botatzen dezu gainetik. Bukatzen fermentazioa, iteiu trasiego bat horren esan diten bezala. Eta gero, ondo horiek, itezkiu atea, makina batea, eta eukutxizkiu, sendotasun hori galtzeko, eukutxizkiu, 3 aste hola, hotzakin, bueltaka. Guk esate joan, leheno, letxerako ditzizio, porque lehen oituan makinak ez nia eskongelatzeko gitzena buelta mantentzeko 2 graduan hola, makina horietan. Eta hori geho, agregatu berriz txakolina, ikun nahi deun txakolina. Eta ja esango zen hau bukatuta daun txakolin bati, berrir hori sartu. Exactamente. Eta zenbat denboa gehiago eta horrekin? Horrekin 8 bat hilabete. 8 bat hilabete, ja enbotellatu arte ez da? Bai. Minimo 8 hilabete. Horrek ematen zegoen tuosidade bat, gorputza gehiago, berezitasun hori zakak. Eta horrek geho ze karakteristika zeka. Geho esaten duek, geho ardorreke bai, adibidez, txakolina behar izan da, urtekua izan dela gehiago, ez da? Hori dek, normala urtekua. Eta bestiak iraupena luzeo da, kala, ez da? Embotellauta urtebete hau bihaute, guretzako, berria bai. Gaina, behin, embotellatu, eta urtebete ematen maio kupategian, geho eta Bai, botellan, bai, asko irabazte. Eta gero, gorrillare baitezu, ez da? Hori 2004an hasi ninen egiten, bai. Jendia pixka kritikatu zitzen hor da, baina, bueno, guain bodega asko kitelle, ez da? Asko kitelle, bai. Hori iteiu, erdila. Ondarra ibiltza, minimo, legez, denominazio gestatik, erdila 50-50% inberdala. Bai. Baina normalian beltza, pixka geixo eukitze, 2 bat, hola. Zenba denboa ziakenien da kolore hori nartu ikenian noiz kentzen dizkio ja azalak eta... Nik denboa gehiago usten baiok, nola kudeatzen dek gorritasun puntu hori iristeko. Guk gorritasun puntua iteiu matzian. Matza despalilatu, matza sartze deunean, da matza hori iteiu mazerore batutan euki, hotzakin, gutxienez 12 ordu. Horrek, zaila de kolori ateatzen, porque azkenean vegetala berdia dek. Ondarri biltza ez tempranillo eta hori bezala hori zeitu. Eta hor duen, gradua ziluare gutxio, eta lagako hain nuke gehiago heltzen, baina ez bere karakteristik galdu ingolik, ez? Gu bilatze deuna. Hor bilatze zio koloria. Dana naztu eta beltza eta zuilekin, eukutzi 12 ordu, eta hor, kolorian asuntua hor bakarrik handek. Eta hori ateatzenek, eta gio zeiten dek. Urteko bat izango balitz bezala, o pixkalietan, o... Ez hori urteko bat bezala. Urteko bat bezala, gorri puntxu horrek, zapore atletikan beginek itxita jendia kapasa izango guan batetik bestea antzematia. Zer somatuko zio? Porque maz beltza vegetala degozo. Horretik izango rosaua bezala 100% behakin inda vegetale egitea dek. Berde hua dek. Osea, hasi deza bajo zakak, baina hau handa berde hua dek. Hori zakat diferentzia. Freskuagoa, berdiagoa alegitea, ez da? Bai, pasa zapore euki berren, pixka... Bai, vegetala horretik esatzen zio. Berdia, gusto berde hua eukite. Eta, geho, hor besten bat, apardunare bai iten aizatea, ez da? Hori izaten aitzan, basia, horrekin basiekin da, normalan basiekin, aparduna ite zuila eta... Apardunak bere lan azekak, ez da? Zeatik, hor bai, nola egori embotellatu inbiar dela, vuelta eman, izostu, puntatea, bestia, nola kudeatzen dezu hori? Azkenean ite tiraje bat, horre bukatzeunien fermentazioan, normalian gaina, fermentazioan hartze ju, a ber, abek amartardi 11 gradu baldimak normalak, txakun normalak,
euki berdik graduazio gutxi jo, porque gero tirajian azukria botatzen zaio berriz segunda fermentazio niteko botellan barruan. Da horren alkohol hartzeik berriz, pixkat. Vale. Horren euki berdi, behatzi eta erdi, amarta hartian, da gero botatzen zaiona, osea, bigarren fermentazio botellan, akitzik, 11 eta erdi, 12 grado hartzeik. Eta hori ja botellan, tiraji egiteanen. Eta gero izan dekena, gero itek deguelua. Deguelua, kontatu jendeak zehazki nola itean deguelua. Deguelua azkenian, botella goteitu getzan da, eta pixkanaka, Hola, ama itezaio, ondu itezaio, nola fermentatu indun, Bai. eta karbonikua horretik mantentzen, zaka barruan dana. Igual hartzeski, entre lau eta 6 kilo, presillo horretik, botella txapainan lorillo badek. Lorillo badek eta kortxua beti ondo helduta ziak, ez da? Eta, ja, ideak iteunetik minimo betzi hilabete euki berdek, betzi hilabete, eta bueno, guk atatzen nahi gana guan ditu, gran reserva bezala, 2017-2018 atatzen nahi gaitu momentu honetan, por ejemplo. Ados. Eta deguelio guain inda. Egonde bere amakin. Eondek, aurrena txakoli normal indek. Gero, bere ama sartze jok, eta botilean eondek, zenbat denboa? Iru, lau. 2018 ateio, por ejemplo. Ope, ose, ia 6... Bai. Vale, 6 azpi urte. Eta gero egiten dek? Ama hori, bueltaka inberdek, bera jarri. Eta ama hori dana, itezaiok, muturrea. Al cuello, deguelio horretik izan dek. Bai, hola jartze zaio, eta orduan, azpinan botilean ipurdin gatu baren, dana mutxurrea joten dek, ez da? Hori dek. Eta hor ziokeo, sistema betikua, deguelio iti bazio manuala o kenduta kongelatu dabe, o bestela kongelauta punta. Obia de kongelauta, porque garbillo bertete. Beti beste edan, movimiento txiki bat egotek beti. Eta hoxe, eta gero buelta eman, eta gero, gero dezio momentu bat, inabealdimaek, hor dazkak sartzia, rellenatu inberdek, esatean bezala botella, eta kortxo sartu. Kentze joken pusketa hori, berrio botere, aizegetek izgeratzeko, ez da? Bai, hor pusketa bat gatze, honean guztuzen bat, eta bete, eta gero kortxua, eta alambia jarri. Lane arratzekak, ez da? Hori, bai, lana desentia. Jende ez da, zergatik de garestio, zergatik azteko eta behin, urtiak euki behar dalako bate egilean, gio kudeak eta hori behar da, bigarren fermentazioa, berrio barroa sartu, bai. Botellare garestio, kortxoa garestio, alambria, no, dana. Bai. Eta hoxe, eta gero iteiu, kerkila deitze jo una barrika egurrezkuan. Vale. Eta egurrezkoan, ze lehenoko erara itekelako? Egurran normalitea eta gero egurran sartzea arroz? Egur berriakin, inberdik hori. Egur berriakin. Bai, egur berria sartzen jute haitu. Beti upel berria sartzen urtero, eta zarrakin, igual 6 urteko barrikak. Hori azkenian barrikak bere fruitu emateunian egurrana, azkenian kanbiatu itek, eta berria sartzen gun berdek. Ardo zuriak eta egurrian hola iteitu azken finean. Eta gero horiek aprobetxatzeko zeitetuk, beste ardo beltzaiteien eta saldu eta behiek bai erabiltzizkie berriro? Ala itezkile, batzuk gazkatu, barrutinak garbitu, eta berriz erre, bai, bizitza beti ematezi barrik hori. Era batea, o bestea, o ospinak iteko, edo... Lo que sea. Experimentatu da segura ospina iten? Ez. Igual nahi gabe urten baten ospindu. Gaina... Garai batean, bai. Garai batean getatetuan. Hori ne pasatzen, bai. Baina, bueno, gaina nahi ospina bildurra matezien moten, porque azkar kontagiatzek, bodea maruan. Bai, Oso peligrosuek. Osa, nahi kezan oxigenuan janiteik eta... Hori zabaltzek etxan dauletxez. Hor txoitxiki mateuki berde, no? Lehen hori itezien, eta txoitxa egin eta txoitxa iltzen bai, niban itxea kanpoan. Eta beste iketziok, da geho guardako bat iteio, gure aitan izena jarri nitxun, 6 urte enbejetitu, osea, sartu botellan. Urte bete ontzilan, botellan sartu, eta ja... De guarda odeitzezi horre pixka. Baina, kantide oso txikiak. Hainago esaten 3.000 litro guztian, holako. Hori egia zan, lehenoko izango bai hon, izango zuen, harrak ititu zera. Leheno matezin, urtia pasata, jendia emateio lehenko urteko txakolina, eta emateizan, me estás metiendo el palo. Hori akutzen basta jo jendia ezkenia. Hori leheno esan deken bezala... Guandikane, bai, Hori esan deken bezala... Polimika hundia eukizten dutela, gorri jaiten hasi zinatenean, gure aitare kabostak zituan inan iten, mundu guztiak izan polimika hori, ez txakolina, baina guen ia upatei guztika dituko lako ardokiten, bai, dudia, bai. Hoi eki, hemen, birtziklatu inbergaituk eta gauza berrekin, eta... Bueno, lagunak, behitu hemen, piper hauek, holaxe eharrak daude. Baina, lehen esan de batzuk jabotako jotela, baina, bueno, holare eharrangoa. Guain ingo jouna tomatia bota, eta tomatea botana murrizten danean, mermeladatxoa bezala geratuko zaigu. Eta baita ere botako jouna da, behitu,
hemen, otek beak ekartzen olitxua. Vale, hoi, listo. Hemen, behitu tipulinare ja, ze itxura dakan, eharra, oire, zertako, baina guain ningo jauna da botella erdila bota, eta hoi murrizteanian, birrindu eta txakoli saltza listo dakau. Botella, joder. Bai, hola. Piskatutziko jogutzeko hori. Beste lakau. Eta, ingo deuna da hemen bitjai, sosito ez gaitu gibiliko, gatza pixka talde batetik, eta gatza pixka bestetik. Gio, hueltan, zeatik gamoen erreportai bat ikustea jungo geha, hueltan lehatza prekituko deu, arituak ingoitugu, hau birrinduko deu, eta hau uste tola xeutziko deula. Ingo deuna da zehazki, Mirian inajun, Mirian Chef Integratiba. Ikusiko zue, antxua prestakoitu, baino oso era berezi batian. Ozen ikastea. Kaixo Joseba eta konpainia, hemen Mirian Chef Integratiba, gaurkoan arraina kozinatuko dugu. Antxoa, garaian garaiko produktu bat. Goazen zukaldera kozinatzea. Bueno, hemen gaude berriro ere gure sukaldean, gaurkoan antxoa kausera kozinatuko ditugu, edo buñueloak, eta bueno, badakizue gustatzen zaigula kozinatzea, garaian garaiko produktuekin. Antxoak eta beste formato bat emango diogu gaurkoan. Osagai printzipala, antxoa izango da, irinak erabili beharrean arroza erabiliko dugu, krematxo batzuk egingo ditugu, espinaka, batxuri eta tipularekin. Eta platera presentatzerakoan, furikakeakin egingo dugu. Furikakea da sesamo txuri, beltz eta algen nasketa bat. Hauek denak xehetuta daude eta bueno, osasunari begira oso interesgarria da, zertikan kaltzio pila bat dauka eta algek mineralak ematen dizkie. Krema egiteko garaian egingo dugu alde batetikan tipula egosiko dugu eta tipula banatuko dugu bitan. Alde batetikan batxuri konfitatuakin jungo dana eta hoi xehetuko dugu eta bestetikan espinakakin jungo dana. Espinakak lehenengo eskaldatu egingo ditugu. Zergatikan espinakak oxalatoak dauzkatenak. Zer dira oxalatoak? Oxalatoak dira antinutriente batzuk, bai eskaldatutakon kendu egingo dizkiogunak. Orduan, eskaldatutakon espinakak botako diogu aparte daukagun tipulan kremari. Dena xehetuko dugu eta presentatuko dugu plater guztiekin batea. Eta batxuria konfitatzeko, olio berotan, baino ez oso berotan, ez da frigitu behar. Utzi behar dugu hor denbora batez, doratzen hastea. Antxoa kauserak edo buñolak egiteko egin behar duguna da. Garbitu antxoak, kendu ezurra, txikituko dugu, arrozarekin bat jarriko dugu, tipul pixka bat, hoi xehetuko dugu perretxilarekin batera, forma emango diogu, bai, buñuelo edo kausera forma emango diogu, eta oliotan prejituko dugu. Nutrizionalki itzein da, esan genezake antxoak onura interesgarri dauzkatela. Alde batetikan omega 3, bai bihotzantzako ona dala, kolesterola txarrantzako ere bai, gero dauzkan vitaminak, K, E, D eta A, kirola egiteko garaian oso interesgarriak bai. Eta bueno, garaiko produktu badala, eta momentu hontan daudela bere momentu onenean, prezio ze bai nahiko txukun, eta bueno, aprobetxatu inber da garaia. Gero bezatetikan daukagu arroza, irina bota beharrean arroza botako diogu. Ja hidratatuta dago, orrun ura ez luke beharko. Eta arroza ere bai, hidrato bezala oso ondo, baino albalima da integrala, bere funtzare bai hor daukalako. Eta bueno, gero gorputzen uzten duen arrastoak gutxi dialako. Batxuria antibiotiko naturala, espinakak badakigu burnia daukatela eta oso interesgarria dela, eta tipula bere aldetikan diuretikoa da, eta bueno, odolaie bai on egiten dio. Eta plateratzeko garaian egingo duguna da, bi kremak zabalduko ditugu platerean eta gainen kauserak jarriko dizkiogu. Eta apaingarri bezala furikakea. Errezeta hau egiteko garaian, 21 minutu edo eramango digu. Bai, pixka bat zaletasuna bali maukagu sukalden, 20 batekin ondo, eta bestela ordu erditxo bat, baino erresa. Joseba, hona hemen gaurko gure proposamena, antxoak landu ditugu, antxoak kauseran egin ditugu. Probatu, etxean saiatu egiten eta kontatuko diguzue. Urren arte, honegin.
hau pamirian eta 6 ideia onak ematizkiuzun, beti, beste erabatean jateko historiak ez da? Bai. Ona, saltxa pare goxo-goxuak, eta eundoko kroketak emateko horiek. Bueno, bezarka da hondi bat, eta gurian jarraituko da. Hemen indetena da, olioa martxan jarri, eta olio hontan arituak prejituko ditut, tipulinanak, eta gero lehatza irin da arrautzetik pasata. Bitu hemen, nola ja mermelada ematu honek, Bai. Ja, goxatu da, batian jarriko eta ezpeatzeko, eta hemen indeuna da tipulina, txakolina eta gatza, eta olio pixkat, ez da beste zer. Hau ingo duna da birrindu, ondo birrindu, eta saltxa indadakau. Vale? Bueno, taldi berian, kontatu, sekiator, prestatu zen utela amestoien logela pare bat, bisita giatuak, jendeak aukera badakala bertara junda goxatzeko, ez da? Bai, aukera zio, bai, lau logela jarri ginen, da gero dendale bat bezala, jendeak antxo pixka eta atuna tateatzi hola bi hiru gauza, eta esperientzia bezala deitu zio, junda maztia ikusi, bisita hartzen mahu jendea maztia ikusi, eta gero danetik probatzeko matxako lindanak, eta gero loin nahi baldin mahu, eta aukera hori. Vale, eta hau adibidez, sasoi batzuk izaten dira bai jende gehiago nahi dura, botoleguak izango dira igual sasoi batzuk edo? Horre igual, negua beti, zeu, izatek, bajo izatek, baina bai. Por ejemplo, baina hemendik aurrea, abitazioak eta urte guztian ondo ibili gaituk, Bai, Bai. Bai, gaina eske, ze parajean lekua da parajia, baino, ikierri, ja. Impresionatu, ite bitxat, ezauteztuna, itxasbiztak inda, ze. Bai, gu oituta gaudelako, baina junta ikusten dekan daun parajia, esate, haude gau beharra lekua. Bai. Bueno, hori sartu, berringailua bertan, da eurra eman. Venga. Eta, geho, leno, nola kontrolatzen zan? Hori aldatu inda, beti, mastira junda, graduazioa ikusi, eta leno pentsatzen dut igual aitona moneko horribiliko ziala matza daztatzen da, goin bai neutzen dala detailea, ez da? Aie begira, gu gite duna dek, gu agostu nazinan ja azte haitu, ja analitika egiten. Astero, toki bertatikan, osea, toki bertazan mazti danetatikan, baina beti toki bertatik hartuaz, ikusi arte, puntxuan da hola. Bai, horrekin ja zehatze gaitu, zehatze gaitu. Bai, hor zartzen dezu egutxora erat. Horrekin basekiu ja noiz hasi behar du matza biltzen. Ja, 10-15 leheno basekiu noiz hasi behar du. Eta pixkat aurreatu inda, ez da guen giro hobia emateu da kaula, eta ere bai... Udara beroguak, iteski, horretikan aurreatu indek asko. Azkeneko asko, bueno. Amaos bat egun gutxinez, bai, no? Bai, segun ze urte, lehen eusatituan urtiak, goizu azte ginenak, Eta, adibidez, zena jo, goizuo, askotan ez dala bere puntua iristen, gero oibilak etortzeituk eta batutan horra. Eta okeo usten botritizak eta historiak eta mildiunak eta ja izorratzen ez dituk, ez da? Mildua, orduan ja ez mildiuna, baina orduan, ustela, importantiena, hor peligrosuna ustela, baina ni nahi goizetikan pekatzia pixkat hasieran. Bai, no? Porque gero ja pixkat aldeiten bai bukaera hobia de gaziran pixkat, berde antxeuan aztia, eta gero, porque, claro, azken finean, hilabete, 20 egun pasabaitu. 20 bat egun... Biltzen 20 egun. Claro. Bai, eta justuan azten bai, 20 egun behan du bukatzen bai, eta junitetek, ez da? Horretik esatik, Ikusi zuen bezala, nola indituten, tipulinak, hola, eurrian, guain bai ingoitutela, lehatzak, basu, konfitatu bezala, hola, lasai. Zua horregatik jaitxiot. Honi gatza pixka bota, eta... Haue, listo dakau. Bueno, eta, Ignacio, hainbeste gora, bera, area, atzea, denboikan eukitza aldekola. Egun libretan, hoi betire, kotxesalia izan nahi, mendira, hori pasau baina. Ze hobi eukitzitu guain. Hobi zer, hobi jase gire. Tarziek hartu itezkideak, noski, porque ekipo hona sakat, este lehenko kontu. Zen balaun zaudete hor lanian ja? Hogeita bost balaun, no? Hogeita bost balaun. Ba, esaten diona beti, hemen batzuk arpeila ematen deula, baina taldei gabe bizitza hontan. Ba, ez txio, bueno. Baina dek gauz bat pixkanak egiteken, azkenian lantzen junberdan gauz bat, oide, Bai. Kostas, azkenen talde hon bat ditia... Asko kostatzen dira, eta? Bai. Eta ikasi teiu hortan, bai, hasieran igual berotu eta bestia, eta azkenian, hemen bakoitza bere ikuspuntua sekak. Exactamente. Batzuk, makaloitu, baino beti puntual, bestia baino zea, eta azkenian bakoitza zeo ona sekao. Eta txarrare bai, danok, ez da? Dudi gabe. Hori amaten jakin imerdi, bestela, izorrai. Dudi gabe. Bueno, hemen,
ze gauza bokau eharregi merixun hemen. Bueno, eta nola ikusten dek etorkizuna? Adibidez, zuek salmenta askore, kanpon atzerrian asko saltzen dezu, ez da? Bueno, 1,15 taula. 1,15, bale, orduan gehiena hemen. Eta atzerrian noaino, adibidez, ze leku dia gehien erazten duena txakolina? Gurea fuertina estatu batu batetan, da gio toki askotan. Giota toki gehiotan. Toki askotan. Ugola zarren azazkau, Japon da estatu batua, eta guen Suezia, Finlandia, toki asko. Toki asko. Bai, asko. Eta errelebua nola ziok. Han beste belaunaldi eta bero, beste bazutorren besten bat, edo... Oandik ikasten, nahi dituk eta... Bai, A ber, ze tortzean. Ez zitio, zer hori gatuen jende. Bai, guain... Guria diferentzia, guain. Denota, venga, barro, eta guain... Gogua dagan egin goik eta beste bat. Egia zan, goxatu eta gauza beko guakin hartu berdia, zatik Bai, du dia, ez dia bi eguneako gauzak. Nik uste zozein gogela. Eta etorkizuna bestela nola ikustezu? Gure upategianak eta bestiak eta... Nik etorkizuna, nik ikuste dakauna hori mantendu behar deula. Bai, no? Bai. Produktu aldan mejorik egin egin, da hori aberaztu berdi, porque haunditzia eta hori nik uste jat nahikoa dela, nik. Porque bitu beste tokitan ze pasatzen, azkenian... Bai, gehitu. Bai. Nik nire irpena hori de. Dakauna ondo mantentzia. Eta balore bat ematia. Dudi, gabe, txukunin, onain, goxatuz, mimatuz, ez da? Nik uste neko hasi gehala eta hori mantendu behar dela. Nei ala dituzate. Bai, hori azkenia, baino, guain arte atzeko urte hauek eta bai esate guan, ez da? Ba, ardua, jode, guain dala urte asko o ezain beste ere, dana saltze guala eta ardo dan atea itezala, eta, bueno, guain upategi askotan nola izatek, beste batzutan ezain beste, baino hor garagarduak eta beste edari batzuk bere terrenu hartu ez da leheno poteua eta ardua tope ateguan, da guain hori pixka galdu da. Gaztia txakolin jaten da etzakik hemen. Baina ni, por ejemplo, guain izan naizien estatu betuetan da, han beste kultura bazio, gaztiak, ikuste ditu, baina jende gaztia igual eskatzen botella bat, 5-6 laun da, baina beste histori badek. Ba, ez da. Ez indalean, ez? 6 launen arte botella txakolin ez alde begango. O ardo botella bat. Ba, azkenian bakoitza tragito badek, ez da. Beste kultura, nik uste kambiatuko ala jendia pixkanak, ez dakit. Ez? Bai. Modako momentua dituko, ez dakit. Bai, momentua, baina ona dana, ona izatek. Bai, lehenotak egore, bai. Dudi gabe. Bueno, hemen, horrela, xe. Eharra indio gaurkoan bai. Txura ona. Txura ona, bantxe emango zigorri, eurra. Bueno, launak, eskerrik asko zuei horroteatik. Iri, amestoi, jauna, eskerrik asko entortzeatik. Iri. Jarraitu goxatu arazten, da hemen txegeldituko gea. Gaur egun ikusi, eta beste platera prestatuko diguen, Vale? Makoitatako bat. Agur.